Baina ze demonio, ze egiteko asmoa dauka orain? Zeure burua osatu baduzu ere, ez dut uste hori jarkitzeko ainak hemen edukiko duzunik! Honi ezingo diozu eutxi, koldarkume hutsa zarelako! Gure aita, munstroa xaxatu nahian dabil urrengo erasoa jo dezan! Zoratuta egon behar du! Nola raia usartzen da intruko arriskutsua erabiltzen!